Ikusentzuleok, ongi etorri zemozatea izkiok, ondo bizialgea. Hemen Taxo Zuduperen kanalean, berriz ere, martxan, Enir Ilim. Urrezko zuaitzaren itzala, DLCaren azken txampa, adizkideok, azken txampa. Hemen gea prest, ikarrizko buruzarrakin, eta ventiladorea, ez dut ondo kolokau. Hainbeste trastekin hemen ingurun. Baina bai, gozo, hasteko prest. Eta bueno, ze martxa, hemen txatare prest dauket, okerez bali manago bintzat. Konektatzen nahi dela esateit, baina, ja konektauta zeon, me caben dios. Nahi harrik ez jo, Bai, martxan geha. Bueno, YouTubeko eta Peertubeko ikusentzulehoi beti bezala ongi etorri. Zuzenen daudenai hori nik idatziet komentaioak, kaixo txat, eta jende atorrekoa, astelenero bezala. Eta bueno, ia baze martxa ez, lagunok. Kontatuko izuet, aurrenan ere piura erakutseko izuet. Hau da nire itxura bikaina. Ikustazue? Beitu, burrezko zuaitza. Hor dago. Eta estainu. Ongi etorri estainu. Mateu ez zaitu dela pertsonatzat hartu PlayStationeko sistemak. Ze komentaio azaldu da, baina pertsonaikan ikusten nahi dela ez du jartzen oendikan. Baina dena dela, ongi etorri estainu. Kaixo! Eta bueno, hemen ikustezu, ze piura politia auketen. Personajea, hemen, frikientzat, entenitzeguen entzat. Pertsonaia, 169 mailan. Ikustezu bezala vigor, mente, aguante, fuerza eta destreza. Igoitut, gehiena indarra eta abilezia. Destreza, abilezia. Eta trebezia. Indarra eta trebezia igota. Eta bigor eta hauek bai. Mente eta guante ere pixka bai. Nere helburua zen, horrek ustezue hemen. Bestalden, barra horiek, gorria, urdina eta berdea. Eta nere helburua zen, danak aldi beren eramatea. Hola, nire tok raro bat, hola, puntxu zea bat. Danak bat eraman nahi nitu, baina momentu baten kontu hori izan, ez bizitza gehiago behar nula. Eta orduan hola utzitut. Eta gero, hemen importantea da baita, esan berreko hasi horretik, jokatu guen antzat eta bar, edo jokatzen nahi dian antzat. DLC honetan oso importantea da, norberen maila da gauza bat, lehen dikan ekartze genuna, eta keba, tankeo be, esategu estainuk. Nola tankeo be? Tanke jokalaria? A ber, ni tanke bat naiz, gutxi gora bera. Ia mente eta aguante igoitutela pixkat, baina, bueno, aguantia tankeen izango litzake baita, ez? Mente igodet, atake espezialak eta inbokazioak pixkat bultzatzeko, baina igual gehiagi igodet, nire personajeiko beniz zitzaiana baino. Baina esago izuet baita, alaren nahiko errezain naizela, Bueno, bukatzet historia honekin. Bendición del árbol umbrío. Amaika, eta bendición de cenizas del espíritu venerado, zazpi. Hoiek multiplikadore batzuk bezala dira, DLC-ako bakarrik baliguenak, eta DLC-en lortzei duzun objektu batzukin igotzea. Hori oso importantea da, batez ere bendición del árbol umbrío asko antzematea. Nik ja nahiko goian dauket amaika, gora gore eukin zakeen ikuste nahon punturako, baina esplorazion haitzen naiz, intentziokin, baina dandan ere ez da topatzen. Naiz munduko esploratzaile honen are egia zen. Eta esan berra auket, oain arte, nahiko errez zain naizela. DLC-ak zail fama zeuken, batez ere hasieran atea zanen oso zaila omen zan, gero pixkat erreztu dintzuen, aktualizazioekin da bar, eguneraketekin. Eta behitu, paisaje aldetikan eta ikaragarria jokoa, Bueno, azken txampan naho esati izuten bezala, azken streaming jainunen ondik hasieran neon, ate, txaldeon ongi etorri, ate 24-0-3.
Eta ez juk zesategu, ni nahiko txarra naiz magiak erabiltzen Dark Soulsetan, beraz, hostiak jo eta jasotzen jokatzen dut. Nike bai, nike bai. Iepeate, nire antzea, baina, bueno, kasu honetan, ba hori, magia puntxu batekin nahitu naiz. Eta horregatik nik uste, nahiko ondo armautan abilela, eta kriston egurra ematen nahi naiz, egia esan dizuet. Kriston egurra ematen nahi naiz. Ze invokazioak erabiltzeitut eta laguntza horiek baliatzen nahi naiz eta joko erreza egiten nahi zaite orokorren. DLC-are bai, Ze zail fama auke, baina batez ere hasieran zen, gero errezten zuen pixkat. Nik harrapau deteneako ja. Eta bueno, mapa oso aukeu hemen, hau ja pixkat spoilerra, jokatu ez duen antzat, baina bueno. Mapa oso aukeu, zonalde guztik pasau diteu, boss guztik. Kenduta hemen dragoi zerri bat utziet, ze kriston nazka mateit. Kriston pazientzia gara dragoi tontoiekin, da atzei gustatzen asko. Momentu baten pasa imorko, esateko euneko euna indetela kako txerten. Dan areztatelako aurkitu, baina. Eta benga, ba hori, Enir Ilime iritsi gea, azken zonaldea. Hemen, ze bat zeon, magiakin itxita bezala zeon, eta hor, aurreko bosak garaitu eta lortu geniton gauzakin eta bar, baina Enir Ilim ireki deu, eta Enir Ilim zonalde honetan etorri naiz, eta hasiera nago. Horren nuntzan, hemen aurren, hemen, zuaitz bati zu eman genion, mintxatzetan goian dala, txen? Ez, hementxe da, hortxe. Opa. Hortxe zuaitz bati zu eman genion, jazta ikusten zer egin gendon, eta horrekin lortu genuen hemengo sello magiko hori kentzea. Eta guain, ba, erabat prest aurre egiteko adizkidok. Ostia, ze susto hartu hendik soin horreken, Joseus. Aurre egiteko prest adizkideok! Ez daño galdetzeit. Zuk azkenean Silksongen true ending egin altzen nuen? Ez daño. Enonin, ez. Nik genitun bi akto, eta hirugarrena enon abandonatu genuen. Ze... Silksonen zailtasunakin larri bilen itzan, joku basea pasatzakore. Eta hirugarren akto extra hori, benetako amaiera ona lortzeko eta bar. Ikusi nun, ja sartzeko bakarrekan, kriston misio sekundario pila eta gauza pila euskal egiteko, gero banekin oso zaila izan ozala. Eta enunin, holaxe utzen nun. Egunen baten akaso, baina Silkson oso zaila irituztean. Eta Zitalkor hemen dugu, kaixo Zital! Eharra, Full HD, oixe, Full HD bikainakin. Ba, venga. Ikustezen bezala kamera, VHS kamera bat entxufa gudet, Play-ai, eta horrekin nahi naiz. Eta, venga. Haupa zudupe manjaro, haupa doble mauler, zudupe manjaro hor dago geldik, hor PlayStationetik zuzenean. Play lau, Zital. Bai, bosta ez dauketu handikan, da presaik ez. Play lauen jokatzeko handi joko asko daude. Dana aresti dago, jarru garra. Ni harkin hau, Play lauak inda Switch batakin. Betiako igual, PlayStationetik, benetan be. Eta venga. Bueno, ni liluru eta gatzen naiz paisaje hoekin. Keragarria da asuntoa. Eta, bueno, hor dugu zuaitza eta hemen dugu gure zonaldea. Enir Ilim sartuko ga hemen, gazteluko eskorronta. Eta hemen, ba, kriston, bitu, zer dauken goian, Bitu zer dauken hemen gainan, Ikaragarria jaun anderreok. Ikeragarria. Ukorez banago azken zonaldea, ja. Hemen ja DLC-an bukaera iristen egea. Ostia! Ni txata irakurtzen da, tipejo hau. Nahiko serio emateu. Ezkerraldetiko beto igual. Beak zartako ondio gomandik nik behai baino. Kontuz tiponekin, Nahiko serio da bil, Hori da nire atake espeziala magiara biltzauna. Kontuz, Tasio, kontuz. Ez da bezar ikusten.
Gaizki, hortazio gaizki. Zazta! Sartu dut alkatekoa, Tasio bere abilezia erakutsiz. Eta baitu zer dagoen hemen gainean, Bueno, ikaragarria jaun andreko. Ikaragarria, joko hau artistikoki irutzait, baina, barbaridade bat. Eta honen liburu irakurtzen nahi naiz. Benetan be, ez zulakon ikusi pezen, txo. Momorro txoz zoaz. Bai, bai, momorro txoz ez, momotxo erroz. Puf, jaja, hau parti hona da. Ikusiko lehoi egaztopaten zaranien. Bueno, bauke gogoa. Azken erosketak, Markatu. Ez da oso ondo ikusten, baina Evercaden Neo Geo lau kartotxoa iritsi da. Hemen klasiko batzukin, Metal Slug laua Fatal Fury Special eta bar. Hondikan ez dut estrenatu, iritsi berri. Eta politia izango zen Evercaden zuzeneko bat beste egitea, baina ez dauket kaptura horreik la hostia. Hoire lortu berkoet momentun baten. Eta hemen liburu hau, aurreko nahiak utxenun, irakurtzen naiz. Tierras Intermedias, Elden Ring, Adrián Suárez Mourinhoen liburua, Los secretos de las tierras intermedias, más allá de Elden Ring. Eta hemen, hain naiz pixkate lorean murgiltzen, nolako lotura hauken taoismoakin eta itxin liburuakin. Ez da asko ikusten hemen, eske kamera ez da osona, eta ikusten bezala. Baina, interesante hau. Gamelu bat politia izango litzake Elden Ringen lore buruz, baina eske hau, biblia ez dela da, Elden Ringen lorea, oso zoroa da. Bueno. Interesante dago, geota gehiago gustatzen nahi zaita asuntua. Beraz, guazen aurrea. Ez dakit eskubitatik edo ezkerretatik hasi nire bigiria. Igual, hemen ez dago ezer, igual. Hemen ez dago ezer. Bitu, horren marka bat utzitan euken, kenden goet. Fuera marka hori. Eta ja, pendiente ez dauket ezer utzita, dragoi zerri bat bakarrikan. Bai, Neo Geo, Metal Slug laua baina inoiz jokatu gabia. Eta esategu Metal Slug lehenengo hirurak diala honenak, horiek dauzken di jokauta. Eta gero ja laua eta bosta zomen dia oso onak, Eta 6 badago, honez batzen. Horazpin, ura dago, horazpin. Bai, ez da. Ikaragarria, Bitu, hortik ura eroitzen nahi da, bai. Ostia, hor puntu eskaz batzuk ikustea. Ura ja pixka pixela hoitea ja hor. Play lauak ez du askoak ematen ja, jokontan. Baina nik egia esan, kriston gozamena, Joko hau Play lauen lasai asko jokau daike, inungo problema egan. Bazen baurrea. Bale, horre grazia bat daukeu, zutondo bat. Azkar, iritsi da, egia esan. Saltoka iritsiko gara edo, bai. Bale, zutondo bat ja bertan. Ez da zaila izan, batetik besteako bidea. Bazen esploratzea hemen ondon zertze hon. Ezarraz, seguro asko. Eszenario ikeragarri eleganteak baino ez. Hemen objektu bat elitzak egizketorreko, baina ez du jarri. Eta hemen botafumeiro bat, gozo. Eta hemen dikan bidetxo bat daukeu, eta handik beste bat. Hau martxan jarriko dugu inbokaziotako, baina gero egia da, nik ezin dutela nire inbokazioa hain hemen. Naiz da horiek martxan jarri, ez dakit onlineako da, ez dakit ze inbokazio klasetako da, baina... Eta bueno, hemendikan jongo gea, naiz da jakin hor gorare bidea aukeula, baina igual hemendik da segidaz, igual aurrena ara jongo naiz. Ostia, hor kriston tipe joa dator, Aurrena bestaldea jongo naiz. Ze ustete bide motza hangoa da, eta hemendik jarraipen luzea daukeula. Beraz, guazen hemendikan. Ostia, hor bera beste bideoa dago, ena izan diketorri, ez? Ez, ena izan diketorri. Bueno, bide asko, Bide asko, goaten behar dugu gero, handik joan behar dela.
Hortik bera itzultzak ere bai. Bale, hemen bukatu itea biria, ondo. Harrikozko bat hartu dugu, zea, armako betzeko bat abar. Joder. Ikea garria. Komentarion batean note da. Polainez ederrak daramatzazu, bai? Bai, polaina eleganteak. Bai, ja arma dauzketen ia honenekin nabil. Egia esan. Eta hauek dira Grebas de Hoslow. Greba indeu. Eta Hoslowekin greba indeu. Protestan gaude. Guanteletes de Lionel Messi. Eta armadura de hacha de crisol. Eta hori, kasi honena, ja nola resistentzia beste mejoro deten. Ja gutxi gehatza zaitu betzeko armaduratan. Hemen dauket Lionelen armadura, kriston tripakin, eta hortako ja ez dit ematen oendikan resistentzik. Baina laizter iritseko naiz, segitza alin baeti gotzen aguantia. Armadura honakin nabil, ez oso ondo kargauta nago eta txetauta eta dana, Ondo nabil oen gontan. Beste atzotan lerdogo ibiltzen naiz, gauza horiek ondo gabe. Oen gontan nahiko fin nabil asunto horrekin. Eta hemendikan bide bat dago. Ikusi nahen no iristean. Igo gailu batea? Ostia. Ba, igual hau da. Bera! Gerrebak erresistentziaren seinale, bai. Zerate guaz hemendik bera, noa guaz? Ez dut oso ondo ulertzen. Belurat asentamiento de la torre. Ah, vale. Vale, hau zan... Bai, honea iritsi ginen hasieran eta gutxita zeon. Honea iritsi ginen hau gutxita zeon. Norat, belurat. Bai, hasieran hau gutxita zeon eta guain irikin duk bidea, beste gabe. Ez dugu beste askotako balio bai. Baina, bueno, iritsi gira beste bideo batetik zea bat da, teletransporte bat da. Bide naturala hori izan, baina zigilu magiko batekin itxita zeon. Eta baina hemen, ba, grasa pixka dartu, grasa! Mesmerren suban grasa hartu dugu. Eta oain bai, bagoa zela bide ona hartuta. Hemendik. Ez atzen hemendik. Ostia, nondik da ba? Hainbeste bide eta azkenen ez dakit nondik dan. Hemendik izango da. Ostia, hemen buka bitea. Zemeka bendio. Dan ba. A ver. Ostia, ordenadorea. Junit ez zait, norbaitek idatzen du. Junit ez zait txata, ostia. A ver, nondik zan azkenen? Hemendik, ez? Hemendik, bale. Bai, hasieran hartu eten bidea. Ostia, ventiladorea molestatzen izi. Ez du lako bero egiten ja. Bale, hemendikan, venga. Bain bai, aurra guaz. Hemen, olibondo muko hauekin. Runa hautsia hartu dugu. Eta bagoaz, hemen bide alternatibo bat dago. Hor ez... Horrena honek goniz. Bale, hemen saltotxo egin behar dugu. Eta hemen kuadrilla haukeu, Hemen ja txantxa gutxi. Kuadrilla hundi xamarra. Guazen hau kakatzea lehen behilen. Objektu hartuko ditugu bitarten... Vale. Tipo lodi hau dator. Arriskutxo emateu, baina igual ez da zenbesteko izango azkenen, Harrapatu dugu.
Boa, erraz, Makala da, makala da. Aixe menderatu dugu. Hemen atzetik magiaz badabil. Ez bat ez bi. Magiko gotako bat. Arrotuta. Nerekin jai daukia. Ara, ber. Joko magia erabilta bakarrik pasaleike? Azti bat egin da edo? Bai, noski beti, Soulsak beti. Debula maularra. Baina ez da oso divertigarria izaten, ze distantzira zoaz hor magia botatzen, bueno, variante asko daude, Nire magia puntxo bat erabiltzen ez atake berezia bakitako. Eta, zitalek esateit, bakizu ezpata horrek eraso bereziak bigarren parte bat daukala, ezpata horren eraso bereziak. Eta bai bakitu bai, de hecho demostratuko izut. Hau, eta gero erre bilaken bestea, bai. Ez dut asko erabiltzen, baina bai, ondo dago. Demon Soulsen pentsatzet baietz. Doblema. Pentsatzet Demon Soulsen baietz, baina egia esan ez dakit. Baina bai ala izango, Bueno, zer deo? Horrera sobrezi egin ez dago asmau. Ala. Nahiko txetautan abil, ikuste zuen bezala. Ostia, eta tipo hori ze? Nondik abordatu berdeu tipo hori? Hemendik. Koldar hori. Bueno, egia runa sorta erra biltzen. 36.000. Naizta ja asko berdian, berrunda 3.000 beretute maila bat igotzeko. Oi largo! Kaixo! Gabon, atzetik zast! Bai, doble mauler, pentsatzet Demon Soulsen baietz, Soulsetan orokorren hola pertsonea mota diferentekin indaizkezu eta beti daude magoa eta bar. Nik uste eta hasieran aukera gutxi gozu dela, hasierako Soulsetan dagoen ja variantek pila daude. Magoa, paisa, ez da gize... Hemen, hautsak entzutea, oendik badabiltz. Koldartxo batzuk hor bueltaka. Bai, abitu hor bat ezkutun du. Eta bueno, aurra segit dezagun, Lasai guaz, bain momentuz. Hemen kuadrilean zeuden, baina ba. Bagoaz, pauso indartxuz. Apaiza, errezuen erasoka, kanpai arma bezala, bai, apaizake badare, eta kanpaiak ina bai, eta... Bai, mago mota diferente bat bezala. Eta gero, min mota asko daude bai, eta hemorragiaz gain hori magia, eta gero... Lokura, eta putrefakzion roja, eta... Elden Ringen kriston variante pila daude. Debela moler, jokaten berkozu! Hau kriston joku da, Hori oso luzea da, oso luzea eta erraldoia da. Hori hauke bere alde on eta txar bezala aldi beren. Baina nire esperientzia azkeneako eharra izaten nahi da, Egia joku basea pixka luzein zitzaiala, eta hor batxea batzuk pasau nitun. DLC-ekin gehiago inez disfrutatzen. DLC oso ondo dago. Zer deu! Son Goku! Mamerdit galanta. Jeseus, Ufa. No eroi naiz. Ba, eskerrak, Eskerrak, jaun Andreok. Erorketa horretik salbatu naiz. Bai ez urrongo guegil. Nahi pelota entzitzaidan.
Ba, hainan hiltzeko bate falta, Eske, hostia, beste Son Goku gauze. Eska fuerte abil, Hauen, dio. Kontuz, tipo, neke. Beste aldeak haueto igual. Hauen, dios. Zer da, hau, Jaun Andreok. No, hau, Este otondo harrapauta imena. Joder. Ba bai. Ba bai, akatu nagurren Gokuek. Ni bezalako zeu, ke? Txapela. Guanantzekoa. Guild Wars bi denbora pixkatean aparkatzear nago. Denbora hori zuzenekotara bideratzekotan. Ondo, dolema. Resident Evil, Handikan hortza beltza. Hau kaurroie aurrez pasa eta Kid Out. Honek kaurroie gogorrak diaz. Nola esan ezu? Aurrez pasa. Aurra segi. Eta Kid Out zer da? Beste gabe, ez aurre egin da fuera, Korreka segi aurre eta kitxo. Bai, guztotu xen gotela, Ze, Zertako, hainbeste aurkari daude, undaka milaka aurkari eta gero joku hontan. Bateatik. Jokoak entzen baduzu, truko badu Soulsetan. Bueno, hemen jende asko dago, hostia. Kontu zibili behar da. Jende sorte ikera harria daulako. Bagoaz aurreak Oldarraren eta Ronaldinhorena eginez. Arimak berreskuratu. Hemen dator. Tipe jo hau. Arro inda. Grasa hartu dugu. Han bestea. Vale. Badator tipe jori hor atzen gehatzea. Eta mendikan segitze du lasai, oze? Ze martxa. Hemen zer dau? Baitu, objetutxo bat. Grasa. Ba, inaiz grasa ematen armai batzotan, Pixkatu hobetzeko. Epa, eta hemen bidezkutu bat. Bazen beste objetu baten bila, edo atajo bat, o zer da? Zein da bilor? Errautsak. Txata. Zesatez, Txata ikasen edo pixkat. Jokoak entzen baduzu, gero etxaiek reseteatzen dira. Orduan aurrez pasatu eta Kid Out egiterakoan jahatzen uzten duzu. Bai, Resident Evilek denbora gehiago dedikatzen merezi du. Bai, badator, hortik arma guapoa da, baina parkora ondixe egin bide. Hemendik? Zomaten hemendik danik. Ostia, horre salto inda objetu badago, Baina ez pongo, arneko arma bagoket. Bazen aurrea. Hain berriz beroa sortzen izait. Berriz mentila horak estuket. Lehi honak irekin dauzket. Eta venga. Hale, tipo batzen utzi dugu. Hostia, beste bat. Beste koldartxo betako eta ia. Joder. Kontuz, tasio kontuz. Hemen azkar joan behar da. Joder. Zer da, Jaun Andreok. Kaben dios. Kaben dios. Baina harima galdu, Hori bakarri berdeu.
Joku oso polita iruditzen zait, bai. Ikeragarri da, Zer da, polita, arte aldetik kriston eharra da, paisajek, gaztelua, katedralak, kriston barbaria da, paisaje mota diferentek. Kriston, eta erraldoia, oso erraldoia da. Eta, bueno, doble joku ba, eske hau netzako Elden Ring 2 jokatzen nahi zoen. DLC-a, 40 orduko DLC bat, 40 euro patzeana. Beitu, mundu hau dana, mundu ireki bat, bere baitan, da hau DLC bakarrik da. Ez du kargatzen, baina hau DLC bakarrik da. Eta beitu, joku basea. Joku basean ez dindet gehiago txikitu. Joku basea erraldoia da, ja. Eta DLC-a galanta, ja. Osea, joku basean ordena hola izan baina, logo, erena. Baina, bai, ikearria. Ba, eriotza dirudienez, ez da jo, bai. Bai. Eta harima galtzeko arriskua hor dago, Ez da mendik, ostia. Harima galtzeko arriskua launok. Arrisku puntua, Tarteka honi ordenari eman ingo joztela txata jonita zait. Bale, baina mendik jongo gea, lasai, kontu zemen arte buru honekin. Eta... potxoko honek harrapagoa, bere atzaparretan. Bale, hemen magia eraso doakabeak. Zer da, hau! Bale, laguno. Bale, eta bain tipo honekin kontuz, Bakigu tipo honekin kontuz hiri hor dela. Bator, arra inda. Bueno, nahiko horrez da pasatzeko, baina ebide hasi du. Me caben dios! Eta sigea mierda hauekin, Bale, hau akaben berdeu. Ostia. Ufa, kontuz. Vale, hartukoet hau. Tan kontuz, eta zio. Vale, harimak hartu ditugu bintzat. Ez da gutxi. Ez que zein da bigarrena, behakite guri? Beste badao. Ben, dios! 37.000 harimakin hemen beldurrak. Metal Gear kamera primerakoa, bai. Txun. Norbait, ongi etorri, txaldeon, norbait. Zemuz dijoa Strelitzia. Norbait garatzen nahi dan shoot em up, ja famatua. Guztiz solidoa, kamera, bai. Lanbasa buruan eramatea botere gehiago ematen du? Zer da lanbasa? Hau! Bikaina, Ez beste gabe, da, buruko armadura bat, forma politxo horrekin. Nazkantia, lanbasa. Eskerrak harimak berezkoratu itxuzun. Toxiko! Bai, eskerrak. Eta berriz berezkoratu horko ditutuen, eske kaben dios, Ja beldurra auket galtzeko, Baina hemen beldurri joko behar da. Beldur pixkatekin, gehiagik gabe. Aurretik ikusia aldatzen da gauza. Zer da lanbasa? Bitu, mendik hartukoet, ruta desberdina. Hor bera jo naiz, ez? Hor bera jo naiz. Ez dago ez arraz? Hemen beste bire bat dago? Hau zer da, hemen nahi zeon. Bai, da gointzan momentu etortzeko estazio, harima hile denak joku gane ukita. Hemen beste giza euli nazkarri hauek daude. Hemen zoze dago, Hemen zoze dago... Hone iritsi gabenean... Ostia! Hartaburu hauek! Kontuz. Ako alditu duanak, beste bator... Nahiko motxelak dialare, Vale... Ez dakit ze objektu hartu etena. Biraten got.
Huesos finos de bestia. Azte zerrikeri hartuetan. Urtako torri gaunea. Godot 4.5ekin adizkietasuna amaitu dut. Godot 4.3 da nire lagun mina orain. Lanbasa fregona. Fregona. Fregona auket burun, ona zan, oso ona zan. Ostia, norbait, orduan motor grafiko aldatu zu, Garapenaren erdian, ausartaza da, benetan. Bueno, pentsatzen dantzako izango, ala, baina... Vale, beraz, Godot erabiltzen naiz, nik jakineko nuke, joko hori Evercadean argitaratzeko moduko izangoan. Evercadean Godot ondo sartze omen da. Gero ja... Ez dauke potentziazko makina horrek, baina... Baina, bueno, Evercadean gehiena emulazioa konsola zarren ataula, baina jokun natibo batzuk badare, olako indie batzuk, eta... Okorret, kontuz, hasio kontuz. Hartu alditut! Ez dut hartu, bai hartu ditut. Ez dut hartu, ez! Aben dios! Jode, hostia! Arima berreskoratu eta berriz hil, tonto nahitetik. Aben la hostia. Eskerrik asko tosio erantzateatik norbait. Hostia. Gorra, asuntua. Adizkideok, aurikularrak ematen latare. Ez da makala, Jo, igual... Ilargik utzi dizkit bere aurikular batzuk inalamerikoak da belarreko zuloan sartzeanak. Igual horiekin nimerko nuke, Horiekin ondo aitzea eta mikrofonua kamarako erabiltzat. Horiekin, udako onak dira. Horrekon switcha nahitu nintzen, gusto, Hoi largo. Vale, guazen hemendik. Hostia, handik. Bueno, venga, ja serio, eta zio. Han iristen izenen beste babestxo hori jarrikoet. Hauek igual gertutik pasatzen nahi beto, basti magia botatzen. Hemeia, zerrikari gazteia. Baina, bueno, aurreagoaz. Sendaturein gabe. Ze tiponek ez du problema hondik suposatzen, egia esan. Korrika pasatzeko, ze aztea hor super sailea bihurtzen, da ez du ez hondik iten. Eta guain datoz arrazoak, hau problematikoa. Hau oso problematikoa. Bufa. Hain kontuz, oso kontuzazio. Junbarko txiribueltak iten, igual. Bai, ondo na txiribueltak iten nijoa. Eta hemen, aguarrapau. Vale, eta pasatu dugu buru uste ondinean. Ez, nun dago zerri hori. Nun dago zerri, goian egoga. Goian egoga ze baina ez dugu erasotzen. Haurik eleike bai. Vale. Ona! Hemen ere Ronaldionera egiten, bai! Vale, behitu zer dukoen hemen aurrean. Ondo. Behitu, Mikelaren gurutzea. Fragmento bat, horrekin ez zingo lortu igotzea maila, segurazko, baina 3 erdialako. Eta hemen Mikelaren hitzak. Las palabras talladas confluyen. Abandono aquí todos mis miedos. Oso ondo, Mikela. Ea ba, zesatea ze, freskogo bai. Bai, Ronaldinho nahiten ilargi, bai. Bat ere lotxari gabe baina. Zenbat? Ostia, 108 goaz ja, A ber, deskantzaten goet hemen, eta ikusiko ia posibilidad árbol umbrío hori gotzea. Ez, hemen bezala markau diteu. Bendiciones del reino de las obras. Del reino de las sobras. Bai, eta ez du irik itzan. Elegante, Mikela poeta, bai. Mikela gurutze ditan oso
beti da abandonoaki tal, baina gauza oso politia da. Jokua alde hortatik, lore eta poesia aldetik, ikear, ja, Iargi, lehen esan dut, politia litzakela itea komentago bandon. Gamelu bat Elden Ringen lorea buruz. Gamelu bat Elden Ringei buruz, orokorren, eta beste bat bere lorea buruz. Baina hor, kriston lana haukegu Iargia. Kriston lana, ze hau Biblian murgiltza bezala da, Joko honen lorean murgiltza. Nahiko zea da gaina, nahiko bilbiliko religiosoa, rollitoa. Eta interesgarria da, baina sakona da oso. El reino de las obras de las sombras da berez, Bagoaz gora eta ia aurkari serioke ateatzen eseko jan ikuste, Ze, soinu hori, sua. Hemen bideik ez. Eta... nondik izangotea? Hemendik. Beitu tipe jori. Beitu, hau zan, nazkarria. Hostia. Apaiza. Soinu hau zan. Ez da ura, ondarra da, ez? Ondarra da, vale. Eta han behian da ondarra da, eta hori zeba, betetzen. Mendik ez da ikusten, baina... Zaten honetzule ura ematen geldi zeolako, baina... Ondarra da... Eta ondarra eroitzea eta bete itea, ze pixkat Outer Wilds bezala, baina denborakin igoengo hori, ez? Oso politiak gaia, onna! Bale, hemen biria daukeu, bestaldeak ez dakit. Ez da egongo, ez? Guazen, Bendeta, bai, hainbestetan akatu nahu, nazkari horrek. Bale, hemen gixeixo bat. Kontuz. Eta lehen gixeixo ere, egiari zor. Ostia, telefonoa joka, tonixi deika. Zen dut hartu bain. Zer da, hau? Txarri zen. Osea, ja, 123.000 makin gaude, Leicester 3 laurden maila bat igotzeko. Hau ja serioa kontua, Hauen kontu zibili behar dugu. Eta... berreuneak gerturatze gehanen, gero runa batzuk gaztau, eta ja maila bat igo. Bueno. Eskerrik asko, ate. Animo batik. Ea baina asmatze duen. Hemen... bire bakarra hau da, ez? Zet ikusi hemen zer da hon, baina... ematen ez zer da honik, goaz berriz. Ez da erreza, zonalde hau ja jokoko azkenengoa izan da, espero bezala. Ja, broma gutxi. Bale, hemen oso kontu zibili behar dugu. Baitu ordo de harimak, bale. Bale, baina lasai. Tipo ni bere ordaina eman. Egazti zerri horri. Zapelaitz. Putre nazkarri honi. Bale, kontuz, binaka peligrosok dira. Magia horreken.
Ah. Erorketa. Erorketa launok. Bueno. Behatzik bos gutxi. Behatzik terrik alde arte hola. Eta xio. Faldura imarko dugu gero, eta... Bueno, datorren estan zein tokatzaio. Ilargi igual. Edo ez. Megoten nola nordena. Pazientzia berda ba, Bazen bala honok. Honi, holako bat eman gehiagote da azkarrago. Vale, guain. Kontu handi zibiliko beha, babestxo jarrita... lehen mailen hari makartu, eta gero, gero koko. Honi, eman. Vale. Segateko hauekin azkarra izaten. Vale, ondo. Hor bigarren golpea ondo tortzaigu. Ondo, joe hori. Zitalek esan diten kolpe hori banekin bazeola, baina nintzen nahi askora biltzen da. Ondo tortzea, Ez beti, baina askotan bai, nik uste. Zenbat harimakin gabiltzea, ondo 33.000, broma gutxi. Zein dator. Ara. Salto eskasa benetan. Kontuz txatajun gabe. Lehenengo, harimak lortu eta gero salbezekin pueda. Bai ni, ilargin txanda datorren azten, dangan rompa. Ostia. Etxeko hotxak. Zein izaletan bidateatzen da? Azta. Zartako batzuk entzun dira eta ez dakit zertzen. Bueno. Jarra ezagun. Ze, zutondotxo bat edo? Ez. Pare bat zerri. Ostia, hemen txantxak ez dira... No, txantxaik hemen, Ostia, kontuz. Vale, arbol umbrio fragmento bat hartu dugu, oso interesantea da. Gehiago txetatzeko aukera emango digulako. Eta, tipoz, Estazio. Eutxi. Ostia. Kontuz, Zerrekitu ikarrapatzen, erasotzeko. Astuna, aurkaria.
Estamina gabe. Vale. Mareatzeko mokoa, zema buelta eman ditugun. Kasko bat lortu dugu. Ojo, Ojo, Hori da, zer da? Cabeza de bestia divina, casco de bestia divina, zan. Ui. Hau da, baina txarragoa da. Ez dut aldatu behar. Ez dut imer Fashion Souls. Bikain. Ez que hostion barrido egiteko ezpata horrekin. Bai. Txoa, nimer dauna da irakurri kaskoan ze jartzen. Un casco con cuernos retorcidos, unido a una máscara de bestia divina. Permite a quienes lo portan invocar a la divinidad. Lo usaban los guerreros bestia divinos, los elegidos de los guerreros astados. La invocación divina aumenta la intensidad de la tormenta, así como su fuerza y su destreza, pero reduce el efecto restaurador de beber un vial de lágrimas sagradas. La concentración también se resiente con este casco. Tengo interesatzen kasko hori. Fashion Souls. Fashion Souls bezala interesante izango zen. Probaten goet. Fashion Souls bezala. Probatzeatik, Ez que estilokoa, baina pixka buru txikigoaken. Politxa da, Politxa da Fashion Souls mailan, baina hemen serio gabiltz. Broma gutxi. Hostia, Fashion Souls mailan, hau da politxa baita. Baito. Ze buru. Ez, guazen, dauketen kasko honen auket jantzita, egia esan. Burutzarrau, freona. Elden Bling. Zer da, Bling? Eta piedra de calidad solar. Zetxeko soinu pentsatu nintzen. Ondoko hago. Zer da Bling? Bagoaz hemendik gora. Oso. Naiz hemen. Baitu. Ondo nabil. Zer ikusi etor mugitzen. Hemen bukatzeko bidea kontuz. Hostia, horre objektu bat dago. Interesgarri izangoa. Guazen zutondo baten bila eta gero esploratuko dugu. Vale, hemen... Epa. Han bestea. Magian estu sartu dugu. Vale, horre... Ascensore bat dago... Bera juteko izango ez, bai. Itu goian zetela den. Bera juteko izango, bai. Eta zutondoa daun lekura jungo gaunekin. Nik ez dut arrapa hau. Ez dakigu ingeles ez da. Elargi. Idiomas, querida. Ba... Xe bakigu, baina Blink zer danez. Ba... Zutondoik ez, hola gertu, esateko ere. Bueno, bagoaz aurra segiko dugu. Bitu. Objektu hori hartzeko da, bitu. Objektu hori hartzeko ondo, hartzea jongo naiz. Hartzea jongo naiz, gaina minik hartu gabe. Epa! Casco de ave tumular! Hau ba interesgarria. Hau ba interesgarria Fashion Souls pixka diteko.
Hombre, ez dutuko dugu ja bistaz, ez? Bai, hemen dago, baitu. Eskasa da, baina dotorea. Baitu, ze polita. Fashion pixka diteko. Baina, bale, nekoa. Bale, eta boain, ia nola jiste gen hemendik. Hostia. Nola jiste gen hemendik, kriston zartako hartu gabe. Kaben dios, ez da gindola, Zela du, ba? Fashion sudupe. Eraztunak eta arropa garestia daramatzazunean. Begiratu zelako blinga daramadan esango zenuke. Ados, ados. Ba, zita ondo joa asuntua. Pixkanak agai naiz gora eta gora juten. Eta... Oain ez dakitana nola jetxi hemendik objektu baten bilatorri naiz. Eta... Jeisteko problemak. Hemendik hola, ez duen minik hartzen. Oso ondo. Oso ondo... Enbarrat bat gora. Venga. Eskerrik asko azalpenatik norbait. Eta, bueno, ba aurrea, aurrea, eta, bueno, bagoaz pixkanaka, goraka. Orain ilargik japonieraz, mesedez eskerrik asko. Hori da, ilargi, demostrau. Bueno. Tipe jogotako bat, arroputza gotako bat. Hala, izia botatzeko. Uf. Kontuz, Hola. Tipo UC. ¡Hostia, te me engaña! Dios. Tipo UC, hostia. Hau minibos bada, También llamato, Esta es oceña. Horrara patxalait kolpe baten. Buah. Heriotza ate joka. ¡Buen Dios! Amaitxokerien etxuria dako. Ez. Bai. Jaja, ez du teklatu japoniarra jarrita, pena. Esate bilargik. Altzazu emon hostiren bat. Kostau zait, erasoa pasatzea. Hori jogoko protagonista da. No jodas. Kubridu bizarra momentuen ostantxien estamine ez da rekuperaten. Bai. Hostia puta. Nondik izango da? Ala. Ez da mendiko este bideo bat, ez? Aurreago da astensoriana. Okeraz bana guaintzat. Hori ala da, bai. Ba, tiporiz aurrea segikoet korrika, Jode, berriz rekorrido puta seme duen berdeu. No jodas. Honen beste putre hauek, buah. Txerrikeria hondi xamarra, hau berriz itea. Eta gaina hiltzeko arrisku galanta. Hemen lehen hil naiz parea talde. Hemen bestia.
Jo, eske kriston runa pilakin nabil. Tentsio armailetan. Kontuz. Librada galanta, bai, librada galanta. Steak. Oain zaigo gailua, ez, oze. Dio. Puf. Tipo hori. Bueno. Jodas. Yo. Igual beste bideo bat baneuken hobia, Kontuz. Beste bat. Bai, kontuz. Jo, eske ya 36.000 harima uzket, buelta tontonekin da... Oain rekuperauta aurra segi, venga. Ega tasio. Ufa. Zengo eta inbokazioekin, ez da? Ez. Bueno, zerri hau pasain behar dagoa. Aio. Ez dakit zendatu edo korre kajon. Oain bazin zu inboka. Bai? Ez? Ez dakit inbokazio klase batzuk bai da bestek ez, oze kristoan, baina... Nik... Bosetan bakarrik, inbokatu izan dut, Dios. Agartu datzu. Bai, zea, ke ba? Zea agartu zait ba. Beti zendatu topera. Zea agartu zait. Inbokazioa? No jodas. Inbokazioa... Bai, agartu datzu, hostia. Bai, zea. Ke ba, zital. Ez, inbokazioa egiteko indu da indu. Ah, ez dauket. Ez dauket gestu egin du. Ilarrixe. Inbokazioak baimentzekoa. Esan jazu. Bueno, lehenengo gauza. Oh, beitu. 12. maila igo gea, bendiciones del árbol umbrío. Eta oain, igoko deu beste puntxo bat indarra edo abilezia. Abilezia kasu hontan. Ez dakigu horko zerbait igotzea no ez, zen ere burua oparen. Baina ez du ematen. Nik uste honena bea. Abilezia goko dugu. 79 igotze dugu, honek 78. Ezkerreko arma igotze dugu baita, baina ez zait interesatzen, ez erabiltzen. Ba, bueno. Aguantia... Ez. Guazen. Vale. Ondo gastauta. Eta, bueno, baina indar puntxo bat gehiokin goaz, Ah, bitu. Hau? Fragmento de árbol umbrío bat. Vale, batekin ez dugu ezarriten. Zabantxe igoet. Baina ondo. Baina ondo.
Ezkerrar ikusten da Ilarrixe, horrek gudau esan bazintxela inboka. Eta klipa jarria zuta dana. Eta ze Ilarri dinozu ba? Ze... Baitu, nik inbokazio ematio dut hori, itau. Ez tia inbokazio mota diferentek egongo edo. A ver, klipa ikusi beraz. Txain, hau aktibo hau merda baita, ez? Ilarrixen logo agertu bide. Ezkerran erdixen. Oilargo txatean dagoenean bakarrik. Baitu? A ver, klipa ikusten joan. Ikus dezagun klip hori. Zitalekin diguna. Epa. Ah, vale, ikustet zesatezun bai. Bai. Ikustet zer dan Ilarrixe. Zital. Eskilaretan behan egon beharko zara. Ea ba, probaten goet. Bueno, bai, experimento egiteko momentu hona da, bai. Ez, horrez. Bai, baina Ilarrixe. Ah, bai, hostia. Bai, justu hor. Hostia, ona. Oso ona, eskerrik asko. Ez hilo baina, eta zio. Vale. Ba, betu zitanek ze arrazoi zeuken. Klip bat eta dana inberrizan du nahi esplikatzeko, baina... Agar, inbokazioa pixka laguntza egun. Ala. Invocation laguntza pixka. Hostia. Invocation. Eroi berdetela, llama. Ta akau indu. Invocationek akau indu. Ta espadon de guerrero ha estado lortu deu. Ze kuxia da izan da estena hori. Hostia. Bai. Akau indu, Invocationek. Lortu ditugu harimak eta zea. Eta ezpata bat. Baina horrea jumberdet. Ez ere bile horren beste berezixe, emon konpe normalak eta eskibe. Ba, igual bai. Ba, ikeston beraina, gora atazio dupe. Ba, habitu jazta, behin bakarrik akatzeko azantipori. Minibus bat zan, azken finean. Hemen harimak eta listo, afuera. Ba, egida golpe berezia ikeston bizi hartuta duketela. Bai. Ba, goaz gaur duntze lagunok. Zema daukau? 10.000 bakarrik? 10.000 bakarrik harimak? Sarrunak? Ze hostia, ze gutxi ematezun bosardorrek. 10.000? Oso gutxi iruditzen zaite, En fin. Igual ez ezki kontabilizau. Ez ezki kontabilizau igual,
Bosanak zeak hau duenako jan hil danean. Amar bella bider egin gozune finalan kontratxo. Oh, kaka! Beitu, zein da honur zai. Arrazoi. Al señorío. Izan leike. Izan leike. Ba, asmo auket bai, Mikela akatzekoa bai. Me has pillado. Invokazioak! Bi invokazio egin! Aixe pasau berretau, Dana dalakoa izan dare, aixe pasau berret bi invokazio egin. Hola, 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 hola. Invoka danak. Lelau horixe. Horixe hau da, bai? Al noble sanguino Nataan. Este cooperador no llegará hasta que sea el momento adecuado. A2. Zatoz nirekin Nataan. Eta hemen, la caballera de la aguja Leda y sus aliados. Bueno, hemen asunto serio dator, Bi invokaziokin, Getzik eta hogei, laiztara faltzea. Ea lehenengon pasatze deu, eta faltzea gozo. Bueno, zer da, Jaun Andreok? Ze? Ze broma da? Venga, beste invokazio bat. Cornamentado. Kontuz. A ver, ze historietan sartu geha guain? Ze histori rarotan sartu geha? Zer da, kolizio moko bat dola? Ez diote man... zein da hau? Justo non laguna, zala! Hostia! Vale, Hostia! Kakazarra! Hili naiz. Txetxo muixo, pa. Kaka. Invokata oisatu. Osatu. Txetxo muixo, pa. Kunglao. Ez erabili berezixe. Salto eta garrote. Cago en Dios. A ver, baina, ze histori raro dau. Nun sartu ea. Nataan. Eta bere lehen guzu Leda. Venga. Hostia, Bero, auket gaina. Nekauta nago. Elderreñeko oposizioak. Beste zaiak ere bat eta bani joa, afaltzea. Porque, bero, auket nekauta nago. Gaur egun gorra izan da eta estelena. Bueno, venga, torri. A ver, mundo beste nazkarri. Baitz bat, tortzeko. Venga, isileko nahi. Nuntza dute. Cornamentado.
Ahí va ataque berezia, toma. Venga beste bat. Ahí va ornamentado. Antizipatzea lima naiz, atake berezik kristo neura mateio, kontuz. Zitalek esan ditago eziteko, baina... hostia, si ez da inmokao, kamen dios. Kontuz, kontuz. Vale, han bestea. Bueno, aurrenak ornamentado. Lehau zer da, laguna o etxaila da? Etxaila da, beste zerri hau. Zein da bilor? Maio pata, zio, maiok. Han bestea, laguna. Kontuz. Vale, han beste bat, kaballera. Kaballera hau ez da brometakoa, Vale, ze hartuko dugu. Grasa. Bueno. Pasara eman diaula, Pasara, Andreok. Abarrez azan, hostia. Vale, ledaren espata lortu deu. Grasa jarri deu gure arman. Eta, bueno. A ver. Hostia, zema gauza jarritzen. Hemen be euskeriez ez da balixo, euskeriek. Alde guztitatik komerik, inboka eta osatu beti topera. Jesukristo, 2 masailea jartzen. Denak denen aurkada tasio. Hemen behezixe, 10 kilometrotara, ia emuten bazazun. Bai, oso urrutetik gainitzen, batzutan. Eraso. Txalo, venga, hostia. 310.000? Forrauta nago, hain. Forrauta nago, lagunok. Faltsu, behitu zema gauza. Maskara de oruga, tunika, corrados, bueno. Forrauta nago, fashion soulseak ore gauzak, patada de dane, izeneko ez dakizze hostia. Bueno, notazio oso arrotuta, Zagi, zutondo bat dikukoeten aurren ebatzea jun, Ledan armadura, zenba gauza lortu ditut. A ver, zutondo bat edo atzean joa, no me jodas, Oain, a ver, boss bat ez, lagunok. Vale, horre ascensore badago, beraz, lasai, ez? Hora jongo bai gozo. Ez da bromaik, bueno, ze ondo. Ba, zonalde honen erdi eta gai horrengo genuen honezkeo, Kontu zain zulon batetik eroi gabe. Arima pila batekin nijoa, runa pila batekin, erabat arrotuta... Eta, hostia, atzea jumar nuen, bosa da hor! Ze, DLC-ko azken bosa izango da, pinta guztia duke, Pinta guztia duke. Ba, bera nijoa. Vegetaren barrea .jpg. Benetan da JPG bat edo, broma. Zea bada? Esteka bat da, zea, zital. Broma zan. Goixen dako zuton du etxo. Bai! No jodas! Vale, no guazen gora. Atxera eta gorde. Koldarraren nahi bergenun, baina... Eskerrak zitalek esan digun. Goixen dakola zuton du, Eta bueno, saiak eratxo bat ingo dugu, ikusi ez boss klaseen aurren gauden. Eta faltzea. Ze izango da, DLC-ko azkena? Ze hemen ez da bide gehiago, Negore igual beste sorpresatxo ematen goa. Zuaitzea junda, Vale, hau martxan jarri, inbokazio asuntua. Eta grazia ukitu. Bueno, ukitu bakarrik ez zeature bai.
Maila bat igore bai, hartzegoko dugu hain destreza edo fuertza. Destreza igoko dugu, venga. 52 jarriko ditugu, bilak. Zenbat harimak ingeatzen naiz, ostia, 103.000 ingeatzen naiz zalare? Ba, igual komeni zaigu... Komeni zaigu igual hemen... Runa zarraua gastatzen maila igotzea, Hoi non daude? Hemen daude, eske, a ber... 1.500. Eske, 1.000 falta zaizkite, asko falta zaizkite. Ez dauket, hainbeste material, hostia, da honekin ez bani zailatzen. Bueno, porko lartzea, ikusi nahi dut bosa nolakoan. Bueno, cinematika... Hombre... Ea zer da otorren. Champion! Your deeds will ever be praised in song. Now, the vow will be honored, and my lord brother's soul will return, so that he may be my god. Bere anaia zen Mikela izango, ez? Nort zaitugu? Aben Dios. Radan. Super Radan. Eta nola gau bere astua? Bere astotxue. Launok. Radan. Haze pasara berditen launok. Eman jok, tasio. Eman jok, tasio. Eman jok, tasio. Zer dau. Zer dau, eriotza. Ez, aguanta, Tasio, aguanta. Aguanta, Tasio, aguanta. Maio, Tasio. Hostia, ya. Maio, Tasio. Bueno, bastante aguantatu dugu, ¡Aupa, Radan! Radan, consorte prometido. Asto baina ibiltze zana. Ganondorf. Bueno. No hit. Me monstruek. Mikela Boa. Ze elevante cinematika eta musika. Bai, oso elevante. Hau izan bertzen okarinako Ganon. Ostia, ona, lehenengo saltoan aurrez kroketa eta egurra. Consorte, te lo pasas la siguiente. Bikaina, doble moderna. Venga, beste saiak eratxo bat ingo dugu, pixkatola disfrutatzeko eta afaltzea. Radan, consorte. Oain inbokazioakin. Txantxak amaitu dira, Radan. Txantxak amaitu dira, Radan. Venga, Radi. Eman jokin, inbokazioa nik paken utzi pixkat ez, Radi. Venga, grasa. Armai jarri, Tasio. Eta guazen. Aguanta, invocation. Eitu zazartako sartu joten. Invocation. Lan pixkatin, eo.
Eutxi jok, invocation. Ema jok, ema jok. Inbo! Zintzak lan pixkat. Hostia. Ah! Bigarren fasea! Venga, Radan. Astua, ateazak, astua. Hau asto txiki baten gainen ibiltzen zen tipo hau, Osa, ridikulo bat zen, joku basean, Bain zehoz emateu, baina... Bueno. Ganondorf, pixka Ganondorf, Zer da? Lord brother. Ulla. At long last you are returned. Ze. Marika! No me jodas, Tarnished one. Aspiring lord of the old order. If you have known sin, if you grieve for this world, then yield the path forward to us. Bueno. To I, Ricola, and my promised consort, Radar. Ah, bea da Mikela! Sendatu ahi azkartazio! Txantxak amaitu dira, jaun Andreok. Ema jo, kasio, ema jo. Kontuz, zer da, atake kargatu hau. Beldurra. Joder, Mikela. Buah. Broma gutxi ja bigarren fasean, Buah, baina ze gauza polita. DLC hau ikeragarria da, Ikeragarria. From Software. Zorionak. Oso guapo onda, Cinematika. Buah. Gozamena armaietan lagunok. Ikaragarria. Politxa izan da. Gaurko zuzeneko politxa izan da. Amaiera benetan gozagarria. Cinematika ikeragarri eharra ikusi dugu. Behitu zenbat denboragoa zen. Elderreinan. 156 ordu. Ikearria joxan. Babo. Oso bolita. Zeruko harriak alde batera korrika eskibatu. Zeita konsejo honak ematen gaur, beti bezala. Tasio eta oizat. Oso. Pelazu hile horia. Bai, pixka pelazu zan, Bai, tasio eta oizatzen, nitan ere inbokazin nuen, Eta... Ostia, zital zuzanen jarriata. Zitali imerdio... Nola zan? Oldarraldia, right. Vale, lagunok. Garra. Ba, bueno, eskarrik asko horri zantzaten da noi. YouTube-eko eta pertu, ikusuntzulei beti bezala agurrak, ondo izan, segi hortxe, segitazio superen ubideak jarraituz, Twitchen, YouTubeen eta pertu, Amaztu donen, ez dut ezer jartzen, lehen poema jartzen ditun, baina azken lan dinez. Eskerrik asko duna, Valer, Ilargi, Atez, Zital, Estainu, Norbait, eta abar luze bat, eskerrik asko horri izateatik. Eta nola zan raid diteko? Barra raid, barra ban, baneatzeko, barra bas, traizionatzeko, eta barra raid. Zital, nola idazte Zital? Zital da barra baja bat eo bi. Txontxon ez june, lagundu jazue bi barra dia igual, Ez jun lagundu. Barra raid,
Tazio zupe barra raid zital. Bai, bagoaz launok. Bagoaz. Izan untxa launok. Bagoaz. Eta hemen emango jo streamai agur. YouTubeko eta Pirtubeko ikusuntzulei. Beste bat arte, ondo izan. Nola da. Amaitu, Tazio, amaitu! Bai.